web orrian derrigorrezkoak diren testu legalak sortzea, ez da bat ere lan erraza. Beraz, oso argi ez baduzue testu hauek nola sortzen diren, gure gomendioa da beti eskuragarri dauden ereduak erabiltzea. Kaixo Mundua lehiaketan parte hartzen duzuenok, eskuragarri izango dituzue testu legal hauek. Mesedez, erabilitzazue. Testu legalak eskuragarri egon behar dute webgune osoan zehar. Ohitura izaten da, oineko menuan gehitzea. Ireki ezazue eredua eta aldatu gidazko informazioa zuenarekin. Alegia, zuen webgunearen izena, ikastetxearen izena, helbidea eta abar. Testu bakoitzerako orrialde bat sortuko dugu. Orrialdeak gehitu berria. Bertan, eredua txertatu eta publikatuko dugu. Lana errazteko, gomendagarria da erabiltzen duzuen itxura txantilloiak menuen kokapenen zerrendan oinekoa barne izatea. Adibidez, gure lehenengo aukerak ez zeukan. Itxura, pertsonalizatu, menuak, menu kokapenak aukeratzen badugu, ikus dezakegu oineko menua ez dagoela definitua. Horregatik, itxura txantilloia aldatzea erabaki dugu. Aldatu dugun honetan ikus dezakegu footer menu izenerikoa agertzen dela. Aldatu egingo dugu beraz. Ez da derrigorrezkoa, baina lana erraztuko digu. Hau kontuan hartu dugularik, oinean testu legalak agertzea oso erraza izango da. Joan itxura, menuak, hautatu lehendik sortutako lege oharra eta pribatutasun politika orriak, sakatu gehitu menura eta gorde menua. Orain, goazen berriz, itxura, pertsonalizatu, menuak atalera. Eta definitu dezagun footer menu barruan sortutako lege testuen menua. Kasu honetan, oina deiturikoa. Listo. Gure testu legaletara loturak ikus ditzakegu. Batzuetan, instalatutako itxura txantilloiak pribatutasun politika orrialdea aurre instalatua eta WordPresseko ezarpenetan definitua ekarriko du. Hau aldatzeko goazen ezarpenak pribatutasuna kudeatze orrialdea. Eta alda dezagun berez zetorren pribatutasun politika orrialdea guk sortu dugunarekin. Aldaketak gorde eta listo. Hau ez da hain lan erraza izan, baina prest ditugu gure testu legalak.